Txomin liburutegian. Kaixo, Txomin naiz, gaur liburutegira joango naiz aitarekin, liburu asko dauzkatean. Aupa, joateko irrikan nago. Apal pila dago, eta denak liburuz josita daude. Zenbat egongo te dira? Begira, Txomin, hemen zuretzako moduko liburuak daude, esan dio aitak. Eta han nagusientzako direnak. Marrazkidun liburuak dauden txokora hurbildu gara. Koloretako kutxa handiak daude, eta kutxa bakoitzean hainbat liburu. Bai politak marrazki hauek, liburu hau nahi dut, eta horko hori ere bai, azalean umea duen hori. Guazen irakurketa txokora, esan ditaitak. Liburua gustoko alduzu, nahi alduzu irakurtzea. Liburuan pertsona, animalia eta kolore asko dago, eta zer gehiago? Liburu ederra da hau. Nahi alduzu etxera eraman, galdetu ditaitak. Nahi baduzu, beste liburu batzuk ere hartuko ditugu. Baina denak ez, jakina. Zein nahi dituzu? Aukeratutako liburuak liburu zainari eman dizkiogu. Ez dugu xoxik ordaindu behar. Nire liburutegiko txartela erakutsi diot. Pipi egin du ordenagailuak. Orain badaki zein liburu hartu dituen etxerako. Aitak poltsa batean sartu ditu liburu guztiak, baina bada bat eskuan eraman nahi dudana. Etxera heldu bezain pronto irakurri nahi dut. Gustatuko zaizkio amari? Etxean liburu guztiak erakutsi dizkio tamari. Bai politak, esan dit. Elkarrekin irakurriko ditugu. Baina nik bakarrik ikusi nahi dut liburua lehenengo. Hori bai ume dibertigarria. Zeri egiten ari dio barre? Orrialdea pasatu dut. Zer ondo, amarekin irakurriko dut. Zein liburu aukeratuko dut? Badakit, ahatearena. Amak ozen irakurri dit, eta nire pelutxea ere adi-adi dago. Gaur liburuak itzuli behar ditugu liburutegira, gogorarazi dit amak. Ahatearena ere bai, galdetu diot. Bai, beste ume batzuek ere irakur dezaten, azaldu dit. Kaixo, Txomin, gustatu zaizkizu liburuak, galdetu dit liburuzainak. Bai, izugarri, 10 bat aldiz irakurri ditut amarekin eta aitarekin. Primeran, esan du emakumeak, beste batzuk hartu nahi aldituzu? Begira zema liburu ditudan aukeran, beti daude oraindik ikusi gabe ditudan liburuak. Oso gustuko dut amarekin eta aitarekin irakurtzea. Liburutegira joatea ere oso atsegin dut. Eta katu-katu, ipuin hau ere bukatu.